Eguna omentzeko beste ekimen bat izan zen Euskaltzaindiaren egoitzan Bilbon 3 mahainguru egitea. Eta 3 mahainguru horiek izan ziren iragana, oraina eta geroa. Egon ziren historialariak, egon ziren kazetariak mahainguru horietan. Eta horren arira da gaurko mahaingurua. Uste genuen garrantzitsua zela Bilbotik ere ateratzea. Kontuan hartu egunan ez zutela bakarrik idazten kazetari bizkaitarrek, idazten zuten Gipuzkoarrek, Arabarrek eta Euskal Herri osotik bidaltzen ziren albisteak egunara, eta bere izan zen lehen euskarazko prentza gure aitzindaria, gerora etorri diren guztiena. Egia esateko eguna desagertu, eta hori hobeto kontatuko dute mahai inguruan, eguna desagertu eta euskara hutsezko beste egunkari bat izan arte 56 urte pasatu ziren. 56 urte. Eta gero beste ekimen bat izan da, eta honekin amaitzen dut, faksimil bat egitea, imprentan dugu, faksimil horretan agertuko da lehenengo, alde batetik lehenengo alearen azala, eta atzetik leyenda bat kontatuz zer den eguna 4 hizkuntzatan, euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez eta frantsesez, eta hori guk eramango dugu alde batetik diasporara, munduan zehar sakabanatuta dauden euskaletxe guztietara, Jaurlaritzaren laguntzarekin, eta baita ere guk Paint Klubekoek urtero egiten ditugu nazioarteko bilkuretara. Orain hurrengoa daukagu Bengalurun, Indian, apirilean, eta ja horra eramango dugu 4 hizkuntzetako leyenda horrekin, eta guk munduan zehar egiten ditugun bilera horietara eramango dugu gure prentzarena. Egun honetan egitea, ez da kasualitate, gaur da otsailaren 21, gaur mundu osoan, Paint Klub guztiok eta ez bakarrik guk, baita ere beste hainbat erakundek, ospatu egiten dugu eta ospatu esaten dut, zentzu betean, ama hizkuntzaren nazioarteko eguna. Guretzat hori oso pozgarria da, planteatzea, nola egun honetan ari garen hitz egiten ama hizkuntzan egindako lehenengo egunkaria. Eta nola edo ala lotu nahi ditugu gozariak. Guk orain 2 urte egin genuen poster bat ama hizkuntzaren nazioarteko egunaz, atzekaldean dago, ekarri ditugu ale batzuk, opari, eta baita ere opari dauzkazue aldizkari batzuk, euskeraz eta ingelesez atera genituen orain urte batzuk, baita ere egunari buruz hitz egiten dugu hor, eta hitz egiten dugu Gernikaren bonbardaketaren 75. urte urrena, aurten izango da 80. Hau da, orain 5 urte atera genuen aldizkari hori, gaurkotasunek ez du galdu, historikoa delako, eta orduan hori ere aukeran ingelesez eta euskeraz dauzkazue aldizkariak amaieran egadozue hartzeko. Barkatu sarrera luzea, oso pozik gaude gaur mahai hau hemen Gasteizen osatu delako, irrikitan dago entzuteko, eta guztiei benetan bihotz-bihotzez eskerrik asko zegoen ekarpenagatik. Eskerrik asko Laura, Txema, Itxaso eta Mikel, eta etorri zareten guztioi, jakintzazue nolabait 3 zatitan banatu dugula aurkezpena, iragana, oraina, etorkizuna, baina 3 ere uztartzen eta nahazten joango dira, eta zuen aldetik ere galderari badukazue hor txarteltxo batzuk utzi ditugu golki gainean, nahi baduzu hor idatzi, eta niri eman irakurriko ditugu, eta bestela amaierara arte itxoin, eta irakurriko ditugu, edo eskualtxa, eta galdetu. Esan bezala 3 zatitan egingo dugu, beraz azteko bakoitzak aurkezpentxo bat dauka, 15-20 minutukoa, teorian, baina Mikel Aizpuru hasiko da, baina horren aurretik nahiko nuke bakoitzak labur edo 2 edo 3 txiotan orain esaten den bezala, azaldu dezala, agurtu eta azaldu dezala zen izango den bere aurkezpenaren aria edo. Orduan, akaso Txema beste iskina zauden ezkero? Bai, kaixo, eta mila esker etortzeagatik, eta mila esker antolatzaileei baita ere aukera emateagatik. Labur esan da, nik egingo dena da, euskarazko edabideen etorkizunetz egiteko lehenengo eta hitz egin nola dagoen panorama mundu mailan, gero zein den gaur egungo euskarazko edabideen egoera eta aurrera begira zenbait gogoeta plazaratu.
Arratsaldean eta eskerrik asko danoi. Niri dagokionez, maila akademikotik ez, hitz egin dut tokiko kazetari baten ikuspuntutik, eta zehazki, Araban euskal komunikabidei begirada bat ematea da proposamena, sektorearen diagnostiko labor bat egiteko, eta horretan ere, Txemak esango duenarekin segurazki loturak egongo dira. Nik eskarrik asko nahi izo etortzeatik eta antolatzaileei, eta nik egin da iraganari buruzitzekin. Hain zuzen, 19. mendean euskarazko prensa sortu zenetik, gara arte, eguna sortu eta eguna emitzagarriak azaltzen saiatuko naiz eralaburrean bintzen. Eralaburrean hori zaila izaten da, baina behintzat hasi-hasiko gara eta ea guztiok gustora gelditzen garen azaltzen direnekin, eta 80 urteko diagnostikoa lortzen badugu, ikaragarri izango da. Beraz, zuek ere zeuen artean galderak egin nahi badituzue, edo beste ideiaren bat baduzue, aurrera. Mikel, zeurea da hitza. Laura ikutzen denean, maio inguru honetarako, esan joan gauza, nire nintzen adeditua euskal prentsa. Bazer dela beste batzuk aditu gozerinak, tartean gazteizar bat, Javi Diagnosi, baina Barcelonako erakasle dena, ezta? Baina, Barcelonatik oraino etortzea, portxoa komplikatu izango zen, da horren nik hartu nuen saio esatzeko hartu da. Nik egin behar da, euskarazko prensa azaltzen saiatu, ezta? Eta nahiko definizio itxian ibiliko naiz. Euskarazko testuak euskal prensa 19. mendearen hasieratik aurkitu daitezke, baina normalen salbuespena dira, edo ale bat, edo bi iraun zuten aldizkaria. Eta aldiz, jarraipen bat aurkitzeko, jo behar dugu 19. mendearen azkeneko 20 urtetara. Eta hor jarri dizkizuet, niretzako erreferentzia izan ditezken hiru aldizkari nagusina. Ezkerretik hasita, Eskualdun Gazeta, Los Angelesen, Kalifornian, kaleratutako astekari bada. Euskara gutxez munduan kaleratu den lehenengo astekari. Enpresa pribatu batek, bertan bizitzen euskaldun batek, Kalifornian eta orokorrean, estatu batago mendebaldean bizi ziren iparraldeko bereziki euskaldunei zuzendutako aldizkari bat izan zen. 2 urte iraun zuena, baina gero handik urte gutxi batutara, Kaliforniako eskuale herria sortu zen, eta beste 6 bat urte iraun zuen astekari bat izan zen. Orduan lehen bitxikeria. Euskarazko prentsa ez da Euskal Herrian sortu, baizik eta Kalifornia. Etorkizunera horbiltzen gara, etorkizuna Kalifornian hemen dagoela, ezta? Iparraldeko euskaldunek sortu zuten, eta iparraldean berehala, handik urte gutxitara, 27an, sortu zen eskualduna, bertako astekaria, euskal prentzan, zeruko argiarekin batera, iraupen guzen izan duen komunikabia izango genuke, 1897tik 1904 arte iraun zuen, eta ikusten duzen hortik, euskalduna, Le Basque, hasierako abeak elebidunak izan ziren, frantsesa eta euskalduna, baina gero momentu batetik aurrera euskara hutsez izan zen. Eta izan zen Elizaren inguruko aldizkari bat, eta gainera hasieran konbate aldizkari bat. Iparraldean errepublikarrek, laikoek sortu zuten Rebel Basque, baita ere aldizkari elebidun bat, eta horri aurre egiteko sortu zen eskualduna. Eta eskualdunak markatu zuen gerra arte euskarazko prentsaren eredua. Eta eredu horretan daude bi alde. Bata da artikulu luzeak edo sakontasun gehiagoko artikuluak, gehienetan erlijioarekin lotuta, edo orokorrean euskalduntasunarekin eta gizarte tradizionalekin lotutakoak, eta gero herritako berriak. Herritetik herritako notiziak usten zuten prentsaren gune nagusia. Hirugarren aldizkaria Euskaltzale da, Bilbo sortu zen 1897, Resurrección Marian de Azkoek bultzatuta, eta 3 urte geroago ateak itxi zituen, hain zuzen, Espainiak Kuba eta Filipinas zen galdu zuen kontestu horretan.
gobernuak ez duelako onartu nahi euskara hutsezko astekari bat behartu zuten elebiduna izatea eta nik izatera hitz egin zituen ateak. Hau markatzen du pixka bat, ibilbidea, gero 20. mendean beste prentsatek jarraitu duena, baina bere diferentziekin edo eredu desberdinak egon dira, ezta? Hau izango ditzake, gure gara gehien hurbiltzen den eredua. Euskarazko prentsari guztiak dugunean, horien dira erreferenten nagusiak. 20. mende hasieran, abertzaletasuna garatua da, abertzaletasunaren barruan planteatzen da, eta euskaltzaren artean, planteatzen da, zer toki eman euskarari prentsaren munduan. Eta hor, eredu desberdina daude. Eredua da, astekari edo hilabekari markatzen dutena, eta hor, prentsa elebiduna da, era bat, eta normalean gaztelania da nagusi. Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak eta sortzen direnean, hor euskarazko artikulu bat daude, baina gutxi batzu dira. Baina ez zegoen egunkari abertzalerik 1913 arte. Eta 1913an Euskadi sortu zen, eta Euskadi beste 20 urtez, 24 urtez iraun zuen, eta izan zen abertzaletasuna erreferenten nagusia. Eta hor planteatu zen, euskarazko prentsarekin, zer egin euskararekin prentsa horretan, ez da? Eta kreatu zuen bidea izan zen hor duzuena. Euskarari eskeniko diogu horri bat, atal bat. Eta denboraren zehar, izan hori aldatzen joan zen, batzuen izan zen Euskal Atala, Euskal Enez, Euskal Horria, eta hor, esan dagoa, hor ikusten duzu ez da, gaiak. Hor dago artikulo luze bat, gai desberdinatik buruz, gero daude berriak, hainbat okitakoak, eta gero herrietatik, eta hori da, Euskadi jasotzen zituen